Hau da, Durangoko udalak utzik dekozen etxebizitzetako bat. Durangoko udalak 9 etxebizitza dekoz eta horietatik bat soilik dago erabilita. Aspalditik gabiz eskatzen, etxebizitza hauek erabilin bidiezela. Durangon badagoeneko jente pilo bat behar izan aldeko zela. Izen gazteak, izen nagusiak edo izen pertsona bereziak. Hau da, PNV-ek egin dauen etxebizitza politika. Ez gainera, egoera lotxagarri da. Badakigu, aspaldidanik gainera, 2000 pertsona inguru dauzela Durangon etxebiden izena emanda, eta horri jakinik, etxebizitza honek utzi. 33 babes ofizialeko etxebizitza utzi daude San Roken jenti ez doelako lortzen finanziazioa. Durangon ere, beste leku batzuetan bezala, jentie kaleratu da bere etxebizitzetatik, eta bitartean, hemen daude, udaletxe bizitzak hautsa hartzen, eta lotxagarri hau da, lotxaren hautsa. Eta demostratzen dago, Euskal Alderdi Jeltzaleak ez dago neuki ez gai honetan, eta beste gai batzuetan politika klaru bat. A mí me resulta curioso, parece que en vez de un ayuntamiento somos una constructora. EH Bilduk, klaru deko, zein izango da gure apostuek. Guk ez dugu itxiko, udalak etxe hutsek eukitie hainbeste denboratan. Guk maiatzetik aurrera politika bat egingo dugu etxe bizitzaren inguruan, eta politika hori izango da, hutsik dauzen etxe bizitza guztiak alokairu sozial batera bideratzea.